lasai, minutu pare bat irratiko zuzeneko izango gara, txalde hon etorretako da noi, eta eskerrik asko. Aste arte batean, lauterditan honega etortzagatik, hau sinistekoa da. Bueno, beria derrua badakigu, baina, bueno, da gorka eskerrik asko. Etortzatik. Lehenengo aldera zein da? Lehenengo aldera zein. Broma. Galdera zer dira? No, broma. Itxaron aldek luzek izate gala. Posible den ametsa itza aipatzen ez duen besti bat Bueno, arratsaldeko lauterdiak, esperotako unetako bat iritsi da gaur 25 urte, betetzen ditu gara egunkariak, ospakizun bat, eta aldi berean opari bat ditugu gurean. Hau nahi gabe izan da, horrentxe konturatu naiz, hasiera baten bat erabili dudala. Saiatu naiz ez, baina egin dut. Arratsaldean Gorka Urbizu. Arratsaldean bai berdin. Zer modu zabe? Ongi, oso ongi. Urduri xamar, hemen elkarrizketa emateko prest, eta, bueno, eskerrik asko gonbidatzagatik, eta bide nabar bazorionak garari, 25 urte hauengatik, eta beste asko etorri daitezela. Hori izango litzateke beste albisteaz 25 urte barru, elkartze berriz ere. Zergatik ez? Ikusiko dugu. Bueno, hasiera bat, diskoa, maitasun bat, kantuarekin irekitzen da. Nahiko souleroa, kantua. Souleroa, bai, badu puntu hori ez. Nik esaten dut kea daukala kantu honek, hasierako akorde horiek eta irakurri non bait ere tokei jazzi bat baute duen. Bueno, Jordi Matas ekoizlea bada jazzetik datorren gitar jole bat eta bere ukituare badago hemen ez. Baina bai, gustatzen zitzaidan olako kantu hasiera behintzat misteriotsu samarra da eta letrak ere eramaten zaitu, ez? Ametsa aipatzen da, baina gero ametsa hitza aipatzen ez den kantu bat, baina denak betetzeko eta pixka moskeantea da, ez? Baina iruditzen zitzaidan sarrera enigmatiko bat nola baitola diskoa irekitzeko. Eta hasieratik intentzioa garbi, basua, bomboaren garrantzia, bateriaren garrantzia, lehortasun hori, hasieratik garbi. Bai, gauza gutxi neuzkan argi, baina batzen olako baju mota bat nahi nuela, oso presentea eta jostaria esan dezagun, eta ez hainbeste oinarri musikala edo erritmo oinarria hain lotua egoten diren basu horiek, beste basu bota nahi nuen, ez? Eta gero, bai, ustut
kristona izan dela, ez, Jordiren ekarpena diskonetan, bai ekoizle gisa eta bai, bueno, basu jole gisa, ez. Esango dugu, gero ahotsak, koroak, geruzoiek badaudela. Bai, fondon daudenak. Denok abestu duzu? Joanek eta Jordik bai, baina, bueno, ahots gehiena neonek sartu ditut, ala tokatzen da, eta koroak ere nik egin ditut, baina, bueno, justo hemengo ambiente hori, bai, oso arraro izan zen, bitxi izan zen, hasi ginelako erdi jostaketan, bazkaltzerak indoa zen, eta ingo ditugu proba batzuk, eta hasi ginen, bakoitzan nahi zuen nota hartzen zuen, eta joan ginen improvisatzen. Eta egin duten ezakitzen bat oma, eta bueno, hau landu behar da, pentsatu behar ditu da, zen notak sartu ezakizer, eta joan egin ginen. Da gero, halako baten, bueltatu ginean kantu horretara, entzugun gratutakoa, eta hasi ginen bata bestean gainean jartzen, eta hemen sortzen da halako, ez dakit nebulosa, baina eder bat, eta ematen zion olako iluntasun puntu bat, ez dakit zati horri ez, da bitartean ni atzetik ez, beste esaldi horrekin ez, mantra horrekin ez, itxuaren, eskuaren, pareko izan, eta alaxe utzi genuen. Hasiera baten proba batzena, hola geratu zen. Eskua, beste behin agertzen den elementu bat, zure kantu gintzan. Sentitzeaz ari zara hemen, ez da? Bueno, ari naiz bilatzeaz ere bai, ez? Itxuaren, eskuaren pareko izan, bueno, horri bili naiz urteak, ez dakit, hola aztamuka bezala, ez? Bilatzen, hemendik eta handi probatzen, kontzertuak ikusten, irakurtzen, bidaiatzen, ibili naiz halako bilaketa batean onaino iristeko, ez? Da nik sensazioa dauka gainera ez dira lau urte izan, baizik eta bueno, ibilbide osoa beharrezkoa izan dela holako biluzte ariketa bati aurre egiteko, ez? Edo ausardia horri ukitzeko, esaten, bueno, eramango ditut kantu hauek soiltasunera, erabateko ustutzera eta ia ze gertatzen, ez? Eta apustu estetikoa diskonetan hoixe da, ez? Biluztea eta kentzea eta bere horretan uztea, ez? Hola, kasi esur da zal, baina, bueno, badute harima kantueko, Bueno, bilatzeaz ari zarela, nik bilaketa ariketa bat egin dut, gure lehendabiziko topaketa, ez tekitu gogoan duzun, baina bilaketa ariketa bat egin dut, eta gainera, lotura hartzen du aipatu duzunaren inguruan. Entzungo dugu, 2008 guaz. Ia Leioa, galdera egiten hasi behar alduzu edala? Bai, Gari. Bat dugu, ez da? Hemen dugu Iker, Gorkari, galderaren bat egin nahi omen dio. Pistakoa da kamisetan berri txarrak irakurtzen dio dalako Gorkari, Bai, Gorka, galdera bat. Eta isiltze bat naiz ez deitzik ez dudalako. Zertan ezinean pentsatzen hori idatzi zenunen? Bueno, ez dut esango hemen, orain, normalan esaten da ez bakoitzak nahi duena interpretatzen duena eta barrez. Kaso bezala. Bai, hori izaten da, atera bide bat, ez? Ez, bueno, berez hori da maitasun edo ez maitasun kantu bat, baina baita ere lotu daiteke gure herriarekin, askotan gure kantuek bitasun hori daukate, ez? Ez dakizu zertaz ari garen, exactamente, ez? Eta, bueno, hori gustatzen zait, askotan parekatu daitezke, ez? Bai, gure egoera eta bai pertsonala eta, bueno, herri mailan edo daukaguna. Orduan, nik askotan sentitzen dut hori, ez? Asmatu behar dela noiz isildu eta noiz ez, baina denok daukagula azken batean zerbait esateko, baina asmatu behar da noiz esan, nola esan, eta hor dago joko hori bizkat. 16 urte pasaiera, erantzun hori eman duzunetik, baina ulertu daiteke zure isiltasun guztia diozun esaldi horretatik abiatuta, tartea guztia. Fondoko musika horrekin ez den. Hori makala zen. Gehiagintzea makala zen, baitu. Makala zen. Eskubinak, makala. Bai, a ber, letrekin gertatzen da, askotan egin izan dizkiate olako elkarrizketak, ez? Letrekin, eta horrekak ez du balio, aspaldi jauzi zarenean. Eta isilik geratu, ez? Eta zein da galdera, ulertu dazu. Eta gertatzen da ere bai, diskonekin bereziki, saiatu naiz olako lilura bat babesten eta sekretupean eraman dut dena, eta ez dut nahi du jendeak olako purutasun batekin iristea bai diskora, bai zuzenekotara, olako informaziorik eduki gabe, baldintzatu gabe nola baitez. Eta orduan, letrekin ere olako zerbait gertatzen zait. Badaude metafora, badaude figurak, badaude gauza argiak eta badaude gauza ezain argiak, ez? Nire bai,
dena ulertzen dudanean edo erabat ulertzen dudanean zerbait interesa galtzen dut. Eta uste dut, importantea dela enigma hori ere mantentzea zenbaitetan, ez? Edo ez da enigma, ez da interesantearen egitea, baizik eta zuk batzutan sentitzuzu kantuan nolabait eta modu batez, eta personala da modu hori. Eta nik esaten badizut, eguzkia aipatzen badu disko batean, eta esatizu, ez, bau da, egun batean atean nintzela paseoan, eta eguzkia atea zaitzen, eta ja, baldintzatzen zu entzulea, pentsatzera nere eguzkian eta ez berian. Ulertzen da, igual, niretzako askoz importanteagoa da, norberak ikusi duen eguzki hori, o imaginatzen duen eguzki hori. Orduan, letrak azaltzeko presnago, eta edo nondi atozen, edo zesan nahi dudan, edo mezua batzudan argia da, beste batzutan uste dut dela pixka magoaren trukoa erakustea bezala, eta hori zaio eskatzen magoari. Bueno, baina hala ere, esan duzu gauza batzuk esplikatuko dituzula. Bai, ez. Ez, Hortara etorri naiz, baina ulertzi dezu batzutan. bai, Figura danak esplikatzea ez da komeni nire ustez. bai, bestela ez dago, esan duzuna zentzularen magia hori edo. Bai, da, inkluso, eta grazia galtzen du nire ustez. Kantu horrek, letra horrek dauka zentzua kantuaren testuinguru hortan. Da, askotan esaten du, baina ilargi bete bat ikustuzunean, hola, kriston ilargia, eta gero, nahi zu norbait irakutsi, eta argazki atatzen diozu, eta holako ilargi mierda bat, eta pixkat hori gertatzen da letrekin, ez letra, kantuan ondo dago, figura hori, eta iradokitzen ditezak izan, baina gero esplikatzen zarenean, holako ilargi bat geratzen zaizu. Orduan, hobeto da bere hortan ustea. Hala ere, utzi gazteak bakarrik libre. Nik uste dut hemen, mezu bat botatzen duzula, nahiko potentea. Bueno, bai. Pixka belaunaldi arteko talka hori, ez? Beti eman dena, eta guk ere eukideguna aurrekoekin, ez? Eta batzutan zein errex, ez? Kritikatzen dugun edo gutxiesten dugun gazteria, eta bueno, pandemian ere ikusi da, ez? Ez dakit. Pixka, bueno, utzi ekibokatzen ere, bai, ez gazteak, ez dakit nola esan. Eta bai, badago lako mezu bat, bai. Uste dut, batzutan trampa hartan erortzen garela, ez? Eta beharrezkoa dela, ez dakit. Ideia berriak ere, etortzea eta entzutea, eta ez dakit, uste dute importantea dela, bai. Bueno, zu bilaketan ibilizarela esan duzu, bueno, kalerilekoekin, elpetide kalerilekoekin elkartza zara, bueno, tokia bera, deskreba iguzu, toki hura, pixka bat, nolakoa zen, ikusi dut plaza itxi batean, pentsatzen dut, udan abuztuan, han egin zezaken berotik, babes pixka bat jasoko zenutela barruan edo? Bai, hau dago, Lleidako gizona herri batean, baiara uste dela La Segarra. Eta horiek esate dute hau da, Katalunia inor bizi nahi ez duen toki bat, ez? Ez dago errekarik, ez dago mendirik, azarotik martxora olako laino bat geratzen zaigu hemen, eta 10 kilometrara kriston eguzkia dago, baina gizonan ez. Ezaguna, ingo zaizu hori. Bai, pixka bai. Gudakau lainoak eta odeiak eta olako lainorik ez, Ez, eta bada, herriko plazan bertan dagoen etxe bat, hola, tipo masia moduko bat, 16. mendekoa, sartzen zara, dago olako patio eder bat, eta patio horren barruan, antzokizar bat, 1905 edo 4 edo olako zerbait. Eta kiston xarma daukan tokia da, ez da estudio bat, bada, pues hori, egur zaharrez egindako, ez dakit nola esan, kafe antzoki bat izan daiteke Añorgako antzokiaren antzarako zerbait? Horren antzeko zerbait, bai, horren antzeko, bai, horren antza dauka. Holako zerbait, orduan, hor jarri ginen, ez eszenatokian, baizik eta publikoa egoten den tokian, hor erdian, manpara batzuekin eta montatu genuen set bat, eta koroa dena, bigarren pisuan, hor dago kontrola edo, ez da oso egokia, oso erosoa esan nahi zuen, ez da estudio bat, orduan ez dago insonorizatua ere, entzuten ziren kaleko jendea entzuten dira eskilak, orduro, justo herriko plazan dago, eta eliza dago bertan. Karo. Ez, holako arkupe bat, eta hori dena diskoan dago, txakurrak daude, badago denetatik, ez, eta gizonak gaina ez dakit zenbat hizkuntza hitz egiten dire, baina entzuten da ukrainiar pilo bat, entzuten dira hizkuntza pilo bat, eta hor daude denak hor, holako nasketa bat dago, bai. Egia da polita. Dela Kataluniako ekoizpenaz, biluztasunaz, esan duzu Katalunian ekoizten dela beste maila batean. Edo zuko horrela sentitzen duzula. Nire impresioa da, ointxertan daudela holako beste maila batean, bai. Baina, Diot gutxitxi gabe, esan nahi zute, badagola jende oso interesgarri bat, olain,
bueno, oso soinu berezia ateratzen. Diot hau, ze demora poligrafo bakarraren bigarren diskoarekin alderatu dute disko batzuk, eta orduan ere ekoizlea kataluniarra zen. Ricky Folmer zen, oker aspaldi banaiz. Bai. Baina, bueno, ja erdi Madrildarra da, orduan. Aspaldian bizi da, baina bai, katalana eta... Bai, bueno, diskonetarako netzako klabe izan da, ez? Behar bada, nik, bueno, berrirekin eta ekoizle pila batekin lan egin dugu, baina behar bada hau da, ez dakit, ekoizlearen lana klabeen izan den nire diskoetako bate da. Bai, esango nuke baietz. Oso saldi aldrebesa da, baina, bueno, ulertzen da. Uste dut hemen, bueno, kantu hauek juntzitezkela hemendik, baina jantzi edo biluztu ditugun moduan, bueno, beste zerbait atera da, ez? Beste disko ezberdin bat. Eta biluztuta aurkezten ari zara, esan edut, zuzeneko akustiko Ez esplizitoki. Bueno, joko diguzu tren bat segidan datorren kantua. Joko dizuet. Bueno, hori. Tren bat joko digu segidan Gorkak. Disko ordenan egiten ari gara. Hori ere ulertu dezan, entzuten eta ikusten ari denak etxetatik eta hemen zaudetenok. Ordena hori ari garela mantentzen. Hortaz, bueno, prest dagoenean, tren bat entzungo dugu. Ikusmenak itxututa gaude, ta denborarik ez daukak, gehiengoak beste non baiten, egon nahiko luke orain, aukeratu zure drama, pantalla ispilu bat da, hauxe da jasoko duzun mundua. Isiltasunaren bagoian idazten, tren batean nago, kantu bat egin dizut, gauzak okertzen diren jakina da ez jakintasuna dela toki ospela, bitartean xamanak dio dena gezurra dela, titiuruak pixelatuta, pistolak prime timean, hauxe da jasoko duzun mundua. Isiltasunaren bagoian idazten, tren batean nago, kantu bat egin dizut, gauzak aldatzen diren unerako, agian bada zerbait mendigaiurrez, pixka bat harago, nirekin etor zaitez, esazu baietz, ezin dut gehiago. Bueno, tren batez hitz egiten hasita, tren bat ekarriko dugu gogora, Plaza Olakoa. Plaza Olako martxa diskoa izan zen zure lehendabiziko disko okerrazpaldi naiz. Disko, bai, luzea, bai. Nahi eta nahi ez taldean, duela, 30 urte. Egun, paseoan eta aritzen zarenean,
Plaza Olara ero Aralarrera? Albixura joten naiz. Ez bat ez beste, da Bai. beste bide bat, hola txikitan bizi nintzen etxepareko, bide bat da, eta normalean ara joten naiz, bai. Txakurra lagun? Txakurra gurasoak eukitzen. Bai. Gehiera. Ez, dena dela, musika entzuten, eta hori guztia, azaldu duzu, nola egite zeren ariketa Beatles entzun, gero zerbait moderno entzun. Mugikorrean entzuten zenuen? Mugikorrarekin. Kaskoekin. Kaskoak, Bai. mugikorrarekin. Bai. Mugikorra ispilu bat, Bai. pantaila ispilu bat da. Benetan, zuk uste duzu, ez dakit horrela ulertu behar den, baina pantailan agertzen zaiguna gure ispilu dela. Uste du baietz, ez? Inbatean bai. Horrezan nahi nuen ere bai nola agertzen garen, ez? Pantailen bidetartez, ze proiektatu nahi dugun, ez? Ze gure irudi proiektatzen dugun, ez? Badago beste esaldi bat diskonetan esaten duena, ez? Koherente izan, Koherente izan. koherente izan sortutako pertsonaiarekin, ez? Eta, deno daukagu hor, ez dakit zer pentsatua, ez? Eta ze, ez da lehenengo aldia, hola, osnarketa egiten duguna, ez? Katamalo bera, pixkat honen inguruan zen ere, bai, ez? Katamalo da maskara, eta, nola agertzen garen publikoki, eta ze alde dagoen batzutan, ez? Gorka baten, eta beste gorka baten aldean, da, holako gauzak. Zukar ere, sareetan erakustatu zut irudia kontrolatzen saiatzen zara? Begira, nik behiti eukizan dut taldearen sarea, ez dut sare personalik euki sekula berri utzi genuen arte. Eta orduan, egia esako izu manaierraren aholkua izan zen. Sortu beharko zen nuke pertsonala eta sekulako pereza eta beldurra ematen zidan. Eta batez ere, diskorik ez neukan aro batean, ez? Diskoa daukazunean edo zuzenekoetan badaukazu edukia. Zure edukia baldin badazuk egite duzuna, nire kasua bezala, ez? Nik honez urtez elkarrizketarik eman gabe eta beti nire erantzuna izaten zen zerbait publikatzen dudanean egingo ditugu elkarrizketak eta alaxiari naiz, ez? Orduan niretzako edukiz betetzea nire bizitza pertsonala ez dut aireratu nahi eta gehien bat izan da, kontzertu batean baldin manago, alba dut pixka bizibilidadea eman, edo olako gauzak, ez? Olako gauzak, ozer irakurtzen nahi zen, eta olako gauzak, baina, nahiko light da nire aktibidade uste dute, ez dakit, igual ez da... Ez, esan nahi dut dana azkenean, erakutsi izan dituzu, zuk esan duzu, ze kontzertu, ze liburu, ze disko talderen bati erakusgarritasuna eman. Nola baitere zure sarien ardura hori sentitzen duzu esan nahi dut, zuk publika dezakezuna kontuz. Saiatzen naiz, bat, txapa ez ematen, eta bi, saiatzen naiz, kulturalki interesgarria zaizkidan gauzak airatzeko, edo, ez da aholkua ere, baina, behitu, pelikula ikusi dut eta asko gustatu zaita, eta listo, ez? Baina, orain, hemendik aurrera pentsatzen dut eduki izango dela, ja, lotuago, ez nago bat ere eroso paper horretan, ez? Baina hemendik aurrera izango da gehiago, kontzertu dakago hemen, ez zer, irudiak eta holako gauza. Toki bat entzuten ari gara, berreskuratu zati bat, gitarren elkarrezketara. Horrelako elkarrizketak nola sortzen ziren? Aurrez aurre elkarri begira, elkarri begiratu gabe, ez dakit. Elkarri begira, hor, kantu hau izan da, hau bai biluztu dugula, hor justo zati hortan gitarra daude, baina beste guztien kendu ignerituen estrofatik, balakoan ez, oso kantu gitarreroa zen, abia puntua oso Neil Young zen. Ez dura barri diruri ere. Baina gero, hasi ginen hori kentze eta ustutzearik eta horretan, ez? Eta muturrera eraman genuen nolabait kantu honetan, estrofatatik fuera. Eta esaten genuen pixkat, Sleep for Motzen,
ez da hori, ze aldartea beste oso diferentea da, eta, baina, bueno, pixkat hori, ikusten genuen, bajoa doka kriston presentzia, eta kendu ditzagun gitarrak, eta sartzen direnean orduan bai nabarmenduko dira, eta halako ariketak desente egin ditugu. Baina, justo kantu hau, honetan, bai, neko radikal jarri ginen gitarrak kenduta, Eta, bueno, gero hemen, neonek proposatu nuen, egatik ez dugu egiten hemen bata eta bestearen arteko jokua, Kantu batzuk grabatu ditugu zuzenean, hor, 60 areto horretan, eta beste batzuk grabatu ditugu baseak, eta gero gitarrak aparte, baina ez norberak baizik, eta olako elkarrizketa batean bezala, biek batera, eta amplia jarrita biak elkarren parean, eta esan nahi zut, bate jotzen zuenak, bestearen mikroan sartzen zen, bai, batzutan, bueno, igual, azaldu beharko genuke, normalean isolatu egiten ditugula, baten gitarra, kontrolatu alizateko soinu hori eta bestearena. Eta kasu honetan nahaztu dugu, eta beldurri gabe, bataren soinua bestearen sartzea, eta barrez, eta bate faiatzen bazuen, normalean ni izaten nintzen, eta berriz errepikatu behar zen, baina bai, pixka zuzenekoaren imitazio bat ezela, Bai, ze hori izan da beste gozatako batez, 8 pistako gailuarekin, ahaltzen zuzenena grabatu, rekordinak egongo direla pentsatzen dut. Bai, badaude, eta kantu batzuk egokiagoak ziren zuzenan grabatzeko, eta garrantzitsuena zen vibrazio hori, janela bezalako kantu batean edo besterik ez, badaude kantu batzuk edo etxe bat, eta holako kantuak unea jasotzea zen importanteena eta ezain beste nola jotzen dezun, edo, soinu importantea da, baina. Eta beste batzuk aldiz, 3 bateri jole egon dira nire diskoan, ezberdinak, eta horrek ere markatu du pixka bat, kantua badiz ritmikoagoa da, ez da zer ikusirik janela batekin, edo diskoa laburra da, baina gertatzen dira gauza ezberdinak, uste dute gainera entzunaldi bakoitzean jendeak harrapatzen dizkiola gauza berriak, eta hori asko gustatzen zait, berez oso disko soila da, eta hasiera baten pentsatu ezakezu oso basikoa dela, eta igual bi entzunaldirekin badaukazula, baina ez da justo kontrakoa gertatzen dela uste dut. Adinaren kontuak ere badaude diskoan, letretan batez ere, baina soinuan ere, esan daiteke adinaren kontuak gertatu direla, esan nahi dut. Hasi zinenean, ze gitarra motore heltzen zenuen ikusi, eta evoluzio bat egon da hor ere. Lehen da bizira heltzen zenuen metalero gazen gitarra bat, gero rock klasikoa goro pasa zinen, orain kutsako hauetakoa, eta bideoklipean, ze oso ondo jaso du, onde esaten dudan, Alexander Cabezatrikek ikusten diren gitarrak, dira berrogei tamarretako gitarrak dira, hau da. Gero ez da zarragoak, Hori, gero zetan demoran atzerago. Lehenengo gitarra elektriko izan zen, Ibanez bat, Aitor Golosabelek Ibanez bat zeukalako. Alaxe izan zen, eta... Gorri ez da? Gorria berean, nerea da erdi arroxa, bai. Eta, nire endabiziko soldatekin, edo, lortu nuen. Eta bai, gero, ez naiz oso, euskal gitarrak, baina enaiz horren frikia gitarren asuntoekin, eta galtzen baina zuze pastilla daukanek, eta irakurri izan ditu nire gitarri buruz, aldatu ditu pastilla jarri, Fender bat da, baina jarri izkio ezan dizu, en la vida, osea... bai. Badak zer gustatzen zaidan, eta batez ere zer ez zaidan gustatzen, baina, hor, garapen bat egon da, ibilbide musikala errepasatzen badezu, ez da gitarretan bakarrik ez. Baina gitarra disko honetan gehien erabili duguna da Guild zar bat, 50 honek ere agustu dela 72koa dolako zerbait. Norbea baino zarragoa diren gitarrak erabiltzen ditugu adin batetik aurrera. Eta badute zerbait hola, ez dakit. Romantikotik ere bai, baina zentzua zeukan disko honetan, olako toki batean eta musika mota hau egiteko. Bai, eta hori, beste kantu bat eskaineko digu Seidan Gorkak janela bat, lasei, hartu dut bora. Janela baten ere nik uste dut nabaria dela, hori guztia, ez? Sentikor jartzen. Bai, janela, nik, behitu, Albinirekin berrin grabatu genuen zuzenekoan eta zintan eta hori dena, ez? Baina ahotsak normalean aparte grabatzen ziren. Grabatzen zena, elkarrekin grabatzen zena zen instrumentazioa, baina gero bazenuen,
ahotsak aparte grabatzeko aukera. Ez nahi beste, zebe Albini jartzen zen oso nazia zen, hortan, esaten zaizun, bueno, abesten zenuen, eta esaten zen, egin dezake beste ahots bat? Eta esaten zizun, aurrekoa baino hobeto egingo duzu? Eta esaten zen, saiatuko naiz, ez, baina egingo duzu, ez? Ze, grabatuko dut aurrekoaren gainean. Ez dizun uzten bi egiten, gero aukeratzeko, ulertzen. Orduan, zure apustua zen, bueno, oso ziur bat zen den, hobetuko zenula, orduan esaten, venga, bai. Baina batzutan, Claro. bueno, horrek tensioa areagotu zuen. Bueno, janela bat, bueno, dagoeneko danok, hemen denok, eta etxan dezaduteko eta jakingo duzu da. Portugues ez datorre, Portugaletik datorre hitz bat dela, lehio bat esan nahi duela. Lehen esan dugu eskua, lehioa ere berriz agertzen da. Bueno, beste modu batetara bada ere, eta, bueno, gero komentatuko dugu ez, baina, bueno, entzun gaur hemen, baina ez galdu diskoen entzuteariz, bueno, kantuak desberdin entzuten dira, hori askotan esaten dugu, eta nik uste bere ere horra dosagongo dela, baina, bueno, janela bat kantatuko dugu. Esan nahi nuen hori, janela honetan, hori Albinirekin ahotsak aparte grabatek nuela, baina hemen adibidez janela dena da momentuan eta denok elkarrekin eta batera bestutakoa, ez? Eta hola geratu dela, oso gordin. Eguzkiak itzali ditu gainerako argia, xorien kantak entzun ditut arian. Hotz egiten badu alboan nauzu, ederra zaude goizetan, zure minarindu nahi nuke, halako egunetan hitzek zentzua galdu dute, nola esan. Hotz egiten duta eskutik helduta, ikus gaur ere baten bat guaino esnatu da, guk zikindu kaleak garbitzera. Janela ireki batzugana, behar nauzunean aramana, barneranzko janela txiki bat zure arnasa zaintzeko, zu zaintzeko,
zure minarindu nahi nuke. Bueno, esan dugu, janela bat, lehio bat. Lehio hori Euskal Herrian dago. Bueno, lehio hau egon daiteke ozein tokitan, egia esan kantua bada zaintza kantu bat ere bai nolabait. Irudika dezaket ere bai, bueno, pertsona bat gaizki pasatzen ari dena eta alboan dituenak horre zaindari edo konpainia egiten edo lako zerbait, ez? Hortik badauka kantuak bai. Gaizki dagoena kanpora begiratzen duenen beste bat okerrago ere ikusten du. Beste bat okerrago edo, esan nahi dut, nik langile kontzientzia ikusi dut, esan nahi dut. Esaten duzunean, ez? Beste bat Bai, gu baino altxatu da, bai. Ostras, hori pasatzen denean. Bai, hor bat zegoen bezu bat, zuk esate duzuna, ez? Bai, ez dakite alako baten hartu nintzen, gaur, bai. Eta ze errez azten dugun, ez? Bueno, txertan ikusi dugu, ez? Ibarrola, ez? Iruñeko alkate, oiak, ez? Botatakoak eta barrez, eta, bueno, adibide bezala, ez? Eta bueno, danok, nik ere bai, Baina, bueno, olako osnarketa bat badago, bai, esaldi horren atzean, eta bada olako txak bat, ez? Harritxo bat botatzezuna putzuan, eta ber, pixkate zabaltzen den. Bai, zolako mezuak importanteak dira. Bai, uste baietz. Bai, eta bueno, kantua berez ez da horri buruzkoa, baina bueno, hor geratzen da, ez? Bai, irakurtzen duenean entzat, badago hor, mezu utxua, bai. Bueno, kolore batek ematen dio segida. 3 kolore aipatzen dituzu, eta ez dakit nahitea du nahi gabe aukeratuta dauden, baina ikusentzunezko munduko 3 koloreak dira, gorria, berdea eta urdina. Bueno, hor ari nintzen apurba mediterraneoko dramaz, eta oso gai rekurrentea ere bai, pixkan ere kantu gintzen, ez, berrirekin egin izan ditut kantuak, eta da, bueno, ies egin nahi dituzun gaiak, baina hor daudenak oraindik, ez? Nigo gogoan dut aurreko diskoan infrasoinuak zen, aurreko diskoa 2017ko da, ondela 7 urte kasi. Eta hor ja, pasegon arrazakeriari buruzko kantu bat, eta kiston pereza ematen zian, baina promozio elkarrizketetan eta esaten nuen, nik sekula ez nuen esperoko ez, 2017 baten ez, horri buruzko kantu bat egin behar izatea edo sentitzea, ostia, hau aipatu behar da, edo esan behar da, eta behitu, orain, 7 urte beran dago, nik golan dut, eskuak ukabila diskoan, badago kantu bat, horren izen ez daitet horreko, baina badago honi buruzko kantu bat, ez, eta honekin bueltak agabiltza, ez, eta, bueno, eta zer esan behar nuen, hori, ez, aipatzen da gorria dela odolaren kolorea, eta itxasoaren urakin nahazten denean ez, aipatzen dute sortzen dela justo berdea eta urdinaren kontrako zerbait, oso kolore itxusi bat, ez? Bueno, alako irudi bat da, koloren bidez. Zatzak megara bueltarik hortaz. Musikalki, bueno, entzungo dugu, zati bat. Ikusten, hor, azaldu izut eta ja zapustu izutzuk pentsatzen zenuena kolorei buruz. Bueno, igual interesgarriagoa zen. Esaten, akaso bigarren buelta bat dago? Akaso bai, egongo zen, baina nola esplikaduen badakizu ez, orduan. Bueno, baina gero nik pentsatuko du nahi dudan, akaso, kontuz. Bai. Egozko horran ez. Bueno, entzungo dugu, zati bat, eta ja, gero egiten dudan gogoetarekin bat egiten duzun. Billie Jean, Bueno, orain bigarren ez zapuztu du, Michael Jackson, total. Baixoaren, eta bita, eta... Bai, hemen agertzen dira, bai, hau agertzen da Fleetwood Mac bukaerako koroetan ere, bueno, eraginak edo ez dakit eragina diren, edo azkenan entzute duzun guztiak hor geratzen da nonbaiten eta agertzen dira, ez. Kurioso da, ze, bueno, bakizu letrak izan aurretik kantue badutela alako ez izen bat, eta
nik kantu honi Jose González deitzen nion. Jose González, ez dakit ezagutzen zuen, hola, egile kantautore bat, hola, akustikoa, bueno, batzutan hola, pixkaziko delikoa batzutan, baina, bueno, hortiz etorren kantua, eta behitu nola bukatu duen Fleetwood Mac eta Michael Jackson aipatzen. Baina, bueno, bai hori da ekoizpenaren misterioetako bat ere bai, ez? Nola jaso zuen Jordik ere bai, eta sentitu nuen une batean batzutan gertatzen da kantuak ies egiten dizula, ekoizpenarekin. Bai. Eta esaten hau badoa, ez dakin nora, eta batzutan mingarria da, eta esatzen zu, ai, baina bestalde ez baduzu uzten, ez dakizun oraino iritsi daiteken. Eta egia esango izut, zalantzak egiten dituen kantu honekin. Eta uste zuzenekoan izango dela oso bueno, indartsua eta guai hango dela zuzenean, ez? Orain ensaiotan eta oso gustora nabil jotzen, diskoan egin dituen ere zeak. Izan zelako apur bat iturburutik gehien urrundu zen kantua edo, ez? Eta modu batera gainea, ez? Osea, erdi dantzagarri, erdi ulertzi dazu, ni Jose González ditzen nion kantu bat, nola doa hau, ez? Bapatean zen, erdi, bai, zalantzako ikin dituen gainera gai honi buruz abesterakoan, eta hoi esan nien, zu, dantzan gaude, baina ari gara odolaz eta ulertzen eta drama bati buruz, orduan, bueno, bai, hor eukigen nolako, bai, zalantzak eta borrokak eta, bueno, grabaketako gauzak, ez? Gero dago tarte hau adibidez. Bai. Islatzen da entzun. Hostiola, bai. Esaldi hau, Adalide Goitia, Galdakaoko poetaren esaldi bat hartu nuen, beldurrak edonor profeta bilakatzen du, ez? Eta, bueno, badadulako aipu literario batzuk ere bai, diskoan. Bai, eta ikusten da, irakurretakoak ere balio duela bero batzuetan, entzundakoak balio duen bezala, xe? Bai, noski, bai, idazteko komeni da irakurtzea, eta jotzeko entzutea ere bai. Bueno, eragin batzuk aipatu dituzu, dena dela ikusi zaitu argazki batean, bi diskorekin. Claro. Ez dakit horrela, bat aizearen diskoa, eta aizearen diskoa entzutera gomidatu gaituzu, ez dakit propio edo nahi gabe. Bueno, entzun ez duenak entzun dezala, eta ulertuko du akaso zerbait gehiago, ez? Hombre, disko puska bat da, hori bai, eta bai, argazkia bakatak genituen horre, doneste bada beltza experience deituriko olako baserri bat vinilos betea, eta oso toki bitxia da. Eta, bueno, hotxe jarri genituen hor, ikusteko moduan, bai, badago lako erdi ominaldi, erdi... Eta bigarren Bob Marleyren disko bat, eta hau ez dakit, ez ote dagoen lotuta edo ez dakit. Bai. Dave Cooley masterizazio egin duenarekin, ze Bob Marleyren zerbait masterizatu du. Justo masterizatu, bueno, ez da horregatik, baina... Ados. Bueno, Survival da askotan entzun dudan disko bat, eta asko gustatzen dena, eta bueno, hor zegoen eskura, eta hola izan zen ez, baina egia da, gero Dave Cooley honek, bai, diskoa masterizatu duenak, ikusi noen bat euskala holako disko. Tame Impala eta... Bai, ez da edozein, bai. Nola iristen da Arangana, diskoa? Bueno, inbelbidez, bai, oza, bueno, masterizazioa ez da enbesteko buru jana, eta ez da intzaila, esan nahi zute, oso ohikoa da, esan nahi zut, ekoizpena ez da gauza bera, baina masterizazioan oso ohikoa da egitea disko oso ezagunak, eta batean eukitzea ni zer dakit Beyoncéren disko bat hori askotan. Esan nahi zut, maila batetik aurrera, eta nahiko ohikoa da, ez da hemen egon garela ez dakin norekin, ez? Bueno, baina bai oso pozik, eta Dave Cooley gero idatzi zidan disko hau, pasada bat da, eta mesedez etiketatu nik nahi dut mundu guztiak entzuten. Osa, zegoen super emozionatuta, batzutan, bueno, izaten da, bueno, automatikoagoa ez, masterizazioan lana batzutan ez baduzu topatzen hola egokia, batzutan pasatzen dute makina batzutatik, eta nik uste egiten dutela xa tostadora moduan, ez? Gu talde txikiei da, bueno, igual Beyoncérekin ez, baina... Eta aldiz, bueno, erantzun zigun hori ez, esan ez, asko gustatu zaizkiola kantuak, eta bai, emozionatuta. Azala berriz, Heather Hortorena, Kanadiarra, izenburua orain irakurri dut gaur, Carly Rustin.
bai. Carliren argazkirik ikusi duzu? Ez, eta bada misterio bat, ez dakidana argitu nahi dudan, edo ez, baitu. Lilura horre ere badago, ez da? Bai, etortzen zai burura, esan dut, emakume hau, non biziko, ez dio galdetu GDR, aber bere laguna da, pentsatu baiet. Eta, bueno, pentsatzen dut izan daitekela bere lagunen bat. Baina, bai, kurioso izan zen, olako fletxazo bat eukin nuen kuadro honekin, pandemia garaian izango zen, eta esan, bere ala jarri nintzen kontaktuan berarekin, eta zen, oandik ez daukat diskorik, baina hau izango da portada, badaki. Eta iradokin zen didan sosegu hori eta pausa hori, eta uste dut horren beharra neukala, eta horren beharra ikusten dio munduari ere bai batzutan, nire gauza izango da, baina badago mezu hori diskoan, eta uste dut musikalki ere saiatu naizela kuadro honek ez dakit, adierazten duen horretara gerturatzen edo. Bueno, esan duzu ez, privilegioa izan daitekeela 38 minutu entzutearena disko bat hartu eta patxadaz, dena dela privilegio zenbatetan errepikatu behar dauda, zenbat entzunaldi behar dira disko hau barneratzeko zure ustetan. Bueno, ez dakit, badaude diskoak entzuteko modu obsesiboak ere, bai. Arreba adibidez, azten da hor kantu batekin tematzen da, eta kapaz da horregoteko. Ez, hori ez dut inposatu nahi, norberak entzun dezala nahi duen bezala. Baina bai uste dut dela, disko bat, bueltatu zaitezkena berri zentzutera eta gauza berriak deskubrituko dituzuna. Hain zuzen ere horregatik, ekoizpena eta kantua direlako hain oinarrizkoak, gero zerbait gertatzen denean, atentzioa ditzi dizu, ez dakit nola esan. Esaterako hemen shaker bat sartzen den unea. Bai. Txorakeri bat diru, sartzen da eta ara, Bai. sartu da eta gero konturatzen zara, shakerra zen. Dena dago oso zaindua, ez dago esan nahi zut, estudian gertatu dira gauza pilo bat eta hor daude, ez? Baina detaile pilo bat dago eta daudenak arrazoi bategatik daude. Bai, niretzako esaterako begira, errepika bukaerak. Entzuko dugu errepika honen bukaera. Txorak ere badirudi, baina zein edarra den. Horixe bera, ez? Ez dakit, soinu hori ahots koroiek nahiko country mundutik edo edan daitezkenak baita ere. Bai. Eta oso bitelianoa kantua hori. Aldi berean. Sietasun horietara nola iristen da bat. Bueno, kantua berak eramaten zaitu batzutan, ez? Egia da, dela disko bat, onartzen dituela, koro pilo bat, onartzen duela, honen gainen eraiki dezakezu, egin zitekeen bersio orkestal bat, lasai asko, baina gure irizpidea izan da beti kentzearena, ez? Eta orduan zalantza agertzen zenean, beti zen, ez? Hau sartuko du, ez. Osea, beti zalantza bat zegoen, erabakia zen kentzearena edo kentzearen alde, ez? Eta tentazio oso handia ez? Prestat, bai, kantuak hain soilak izatearekin, tokia dago gauza askotarako, ez? Eta jendeak esan di, jo, hemen biolin bat zegatik, ez? Bueno, bai, biolina ondo geratu zen, baina ja autoestetiko hartu genuen eta hori zen baldintza, ez? Nola baita, oza, 8 pista, zaize, gauza gutxi, eta daudenak euki dezatela, ez? Arrazoi bat, ez? Hor egoteko eta hor geratzeko, orduan. Galbae hori pasaba dute, hor geratuko dira, baina ez dezagun hemen geruzak eta geruzak gehitu, gaur egun egiten den bezala, baizik eta justo kontrako egin dezagun, ez? Bueno, hori izan da apustua, ez? Bueno, lehen janela bat entzun dugu hor auskor xamar agertzen zarela esan daiteke, nik uste dut kantuan, baina horren etxe bat dator eta hor biluztu zare berste behin, esan daiteke biziraun 2.0 dela. Bueno, nik uste dela areta pertsonalagoa edo, bai. Ez dut esango pudorea ematen zidanik, baina bai, zalantzan neukala oso gauza pertsonala kontatzen ditu dalako oso nire etxekoak eta pandemia ondorengo egun... Bueno, ez dakit, oso kantu domestikoa da, egin batean, eta esaten nuen Jordirekin eta komentatzen nuen, ez, zalantza daukat kantu honekin, eta eurek ere estilo aldetik ikusten zuten apur bat aparte, ez? Ni nintzelako oso kantautore kantua da, ez? Nolabait, eta bueno,
Eta nire beldurra zen gehien bat hori, esaten, zein interesatzen zaio nire txakurra, nire ez dakizer. Eta, ez? Hau zer abil kontatzen, Baina konexio emozionala bilatzen baldin bazenuen, kantu honek horretarako aukera bikaina ematen du. bai, eta gerora, bueno, ja, hau pasatu zai behin beste, duda eukitzea eta azkenean sartzea eta katedral bat adibidez berrirekin egon zen apunto diskoan ez egoteko eta behitu, ez? Azkenean izan da kanturek entzunenetako bat. Eta hemen ere zanuen, kantua badoa diskoan. Eta berdin zait, estetikoki ezberdina bada edo oso pertsona bada, badoa diskora, ez? Eta gerora ikusi dut erantzunetan eta erreakzioetan badela jende asko nabarmentzen duen disko bat, osea kantu bat, ez? Eta jendeak konektatzen duela bere txakurrekin, bere gurasoekin, bere bildurrekin, bere denboraren pasatzearekin, bere etxearekin. Ez da etxe bat laborma baizik eta, bueno, bada etxea beste zentzu zabalago batean, ez? Eta asko postu nau jendeak konektatzea kantu honekin. Bueno, hemen ere konektatzen garen nola baiteren, Bai. uste dut baietz. Aurrekoan esaten zen, batek abestu baldin badakia, besteko, ez da? Baita, bai, Oandik ez da pasa, hori izango izut. Euskal Herrian gaude. Udazkenaren ertz batek maitia eman dizkit egun onak gure leiotik. Zaldi eroaren tirak atera dit eguneko lehen irria. Gure aita sarean eskelak leitzen dabil, gaztain ondoa kimatzen jarri aurretik. Adaskak betiko kutxan gorde dizkit, sugarrau guztiz inoiz itzalez dadin. Bina plater jartzeko esan ditamak, egon gelan bazkalduko dugula. Txakurrak bere ferekak eskatzen dizkit, egunero gerratik itzuli banintz bezala. Zerbait sumatuko zuen behar bada. Hogei arte zenbatzen ikasi du iloak, zenbat urte dugun galdetu digu gaur. Zenbat urte da hori osaba zenbat. Ta hegaldiak hartu ditut maitia, bi aldiz pentsatu gabe.
Sehaska kanta kutsua badu. Barkatu? Sehaska kanta kutsua badu. Baita, lortzeko ez. Osaba bezala kantatu jozu hilobei. Oendik ez? Esan edot, sehaska kantarik. Bueno, siesta iteko. Nolako osaba zara? Bueno, jatorra uste dut, ez dakit. Eure galdetu, baina. Bai, asko maite ditut eta, bueno, pasada bada. Olako txute emozional bat, kristona, ez? Olako binkulo bat sortzen da, nik ez nuen espero olako, baina bai, zerbait oso potentea da hori. Bai, askotan ez, aitatasunaz, eta hitz egiten da, baina osabatasunaz, ez da tasunaz, ez da inbesti hitz egiten, da. Erraxago da hori, ez? Bueno, bai, bat egiteko modu bat, badela askotan, ez? Bai, bai. Bueno, atzetik, ja, bi kantu geratzen dira errepasatzeko disko nola baitere. Zute bat dator, Albert Camusen hitzak daude tartean. Klima aldaketaren gora bere keinu bat badago izkutuan? Bai, badago lako zerbait ez. Ez da kantu ekologista bat, baina, bueno, bada, bueno, fokoa hor jartzen duen zerbait ez. Itxasoak eta suteak eta beroa eta zenbat, hor esaten dut ez, zenbat da bero hau Fahrenheitetan ez, bueno, badago olako zerbait. Diskoan instrumentalak pisu gehien hemen du, kantu honetan du akaso? Baitu, kantu honek eman zigun matraka desente. Hasieran baziren betiko akordeak eta saiatu ginen apur bat hori dekonstruitzen eta bar. Eta bateriak ere beste ritmo bat zeukan eta ez gintuen konbentzitzen eta berriz grabatu genuen eta bai, bueno, resistitu egin zen kantu hau ez, baina azkena lortu genuen bideratzea eta uste zuzeneko nire ikuiko dola bere indarra. Hasierako disonantzia moduko, ez gitarraren nuen. Bai, eta... Jolasak. Bai, gauza badoaz sartu eta irten gitarrak eta hotxekin ere badago hor joko bat. Spoken word pixka bat. Bai, kantu, eta, bueno, bukaera oso Pedro de Laioneskoa, eta, bai, badu, bueno, emozionantea da kantua uste dut. Esan duzu zuzenekoak, aipatu dituzu. Ez dakit, sarrerarik geratzen da zerbaitetarako. Gutxirako. Gutxirako. Bai, geratzen da, Madrid. Bartzelona eta Madrid gutxi batzuk, eta uste dut, Miarritzeko bigarren datan, baina berehala gortuko ere ematen dugu. Eta, bueno, hemendik eskerrak eman nahi diot jendeari, izan da alucinantea, harrera hau. Nik uste dut disko hau dela espirituz oso txikia, minimalista, eta baina harrera izaten ari da oso ondia, ez dakit. Kontrasan bat dagor, baina Viniloak eta ere, ez dakit, dagoeneko aurre salmenta da, ez dakit, ekoizpenak iritsiko diren zun nahi duzunerako, hau da, fabrika asuta garriko zenuen. Bai, hor gabitza. Bai, gertatzen dena da, norbere selloa da, norbere tal, eta gauza guztien gainean egotea tokatzen zait orain, purba bakarrik ere bai, eta horrek lan extramusikal asko eskatzen du, eta eskerra ditudan ere kolaboratzaileak eta bar. Eta espero dute gira zirarako viniloak egotea, eta hortan gabitza, baina justo iritsiko dira, bai. Baina, eskatu daiteke web horrean gorkorbizu.eus ere sortu dugu, eta preorderra egin daiteke, eta iritsiko zaizu fabrikatik jaso bezain pronto, bai. Aukera hori badago. Ander Segerte jasen diseinuarekin. Bai, eta hemendik eskerrak eta bere pazientziagatik, ze batutan oso tematik jartzen naiz gauza batzuekin, eta, azkenean zure ez dakit, kariño handia jarri dut disko honetan, alorra guztietan, ez bakarri soinuak, letrak, kantuak, berak eta diseinua, eta denak dauka lotura bat eta koherentzia bat eman nahi izan diot, eta hortarako detaile asko lotuta eduki barituzu, eta saiatzen ari naiz bai. Eta, Ander, Xabi, eta Ibai, eta jende pila bat dago honen atzean, eta bakarkako lana da, baina bakarrik ezin da, eta jende asko dago honen atzean bai. Entzun ditugu bat ez bukatzen diren kantu denak pasa ditugu. Izenburuetan, ez dakit badogen. Esan zenuen goizeko 3:00 edo jeki zinen lagun batez eta denak aldatu zen dituela. Hola da. Subkontzientean egon daiteke Petit Galerilen La Forza diskoa? Zeba, Haiek ere la. Bai. Hasi disko eta buka. Ez.
Jo, esan diate hau, ibilbedirekin ere bai, dena katelako Bai, hariek. genitiboa ez, zitekenarena, Bai, ez dakizerena, ez dakizerena. Ez da hori inondik, bueno, ez da nahi egindako zerbait, desde luego. Nik poligrafoan adibidez, poligrafo bakarran egin genolako joko bat, eta lehendabiziko diskoko izenburuak bazuten hitz bakarra, bigarrenekoek 2 hitz eta hirugarrenekoak 3 hitz, eta holako jokuek batasun bat ematen diote diskoari, eta kasu honetan zentzu osoa zeukan, ez? Baina ez nintzen bukera arte konturatu, ez? Ez negoen oso konbentzituta tituloekin. Oso titulo luzeak ziren, badakizu hor, holako zerbait neukan hemen, ahots bat, esaten ziena, tituloak ez daki ba. Eta masterizazioak eskerra gustatu zitzaion diskoa, ze. Beak bidali zigun ja, eta masterizazio egiten denean sartzen dira metadatuak, eta hori ja da, pues Spotifyra doanean izenburu hori ukiko dut, ja, izenburu originala zeuzkan. Eta horrengo goizean idatzion, desan sentitzen dut, eta berriz lanin barko duzu, baina titulo guztiak aldatu behar ditugu. Eta etzion grazia handirik egin, baina egin zuen. Eta eskerrak ze uste dute, bai, izan dela ere, bueno, diskoari olako punto bat ematen dioen zerbait. Eta gainera, hori banuen gogoan, ez, hasiera bat, eta bat hori, eta tur bat izango, eta solasaldi bat, eta, bueno, txiste hori horrekin nabil, ez, eta, bueno, ja eraman dut izinburutara ere, bai, eta, bueno, joko bat. Hori da, Bai. horretarako dago, guztia. Bai. Bueno, esan dugu, zuzenekoak, laster izango direla, zutika izango direla ere argitu duzu, nola baitera. Ze toki hibrido xamarretan zen, eserita zein zutik joziteke tokietan. Bai, bada disko bat, eserita ere gustora ikus daitekena nik uste. Baina, bueno, hasieran betzat nahi genuen hasiera bat denez, ohiko areto normalak, ez dakit. Betiko aretoetan, kafe antzokia, zentral eta lakotan. Bueno, zuzenekoan asko disfrutatuko mendugun beste kantu bat, eta zuek asko disfrutatuko mendu zuen beste kantu batekin, gorka besterik ez esatea geratzen zaigu, mila esker gaurko batik, entzulak utziko ditugu besterik ez entzuten, eta bueno, gozatu bideaz, gozatu itzuleraz. Zuzenekoetan ikusiko golkar, eta hori espero. eskerrik asko zuen, da zorionak berriz ere, garako jendeari da naiz, eta eskerrik asko. bai. Txori bat kolpatu da kristalaren kontra, nirekin diardu, besterik ez, besterik ez.